Barruko mendia jarri dute ikusgai Bilboko Vanguardia Galerian. Naturaz eta naturarekin dugun harremanaz mintzo da. Natura interpretatzeko modua eta geure burua interpretatzeko edo gure buruarekin erlazionatzeko modua bat datozela islatu nahi du. Gens del Vallek oihalez jantzi du instalazioa. Proposatutako ibilbideak sortze lanean murgiltzen gaitu. Lehengunean argi gehiago dago, mundu urdina eta gorria sortu ditut bertan. Hor, emea da guztia. Bigarren gunean sartutakoan ordea, kolore tonuak baxuagoak dira. Iluntasun horrek ez du tetrikoa izan nahi, ez da beldurgarria edo morbosoa ere. Isiltasun bisualaren maila batean sartzeko modua da. Ongi egin badut, ikusleak esperientzia bat biziko du. Efektu bat, ahozkoa ez dena noski. Marrazkiaz, eskulturaz eta argazkiaz baliatuta, artista bizkaitarrak emakumezkoaren ikuspuntutik islatzen du natura. Bitarteko munduei egiten die erreferentzia erakusketak. Agerikoak ez diren naturako zenbait gai hartu ditut mintzagai. Naturaren parte izan ziren eta gure kulturan desagertu eta ezereztu egin diren izakiak esaterako. Emetasunaz, naturarekiko harremanaz eta nortasunaren eztabaidaz egiten du hausnarketa Gens del Vallek inguruari jarritako begiradak. Egoera hau desorekatua delako eta gizonezkotasuna baloratzen duen gizartean bizitzea tokatu zaidalako, gai berdinak landu ditut hasieratik. Ahultasuna, ez dut amorfotasuna esango, baina bai iluntasuna. Baliorik ez zuela esan ziguten hori, baina nire ustez baliotsua dena. Artista, arte ederretan doktorea eta EHUko irakaslea da Lekeitiarra. 30 urteko ibilbide artistikoa izan arren bere sortze lana ez da nahikoa ezaguna. Agian hasiera batean kanpoko eraginei ematen nien erantzuna, eta urte hauetan lana barrurantz joan da. Horixe da nire ustez, oraintxe bertan guztiok behar duguna. Gauzek aldatu egin behar dute, baina ezin dira kanpotik aldatu. Barrutik aldatu behar dira, norbanakoaren aldaketatik abiatuta. Arteak ezin du mundua aldatu, pertsonok dugu horren ardura, baina artea mundua ulertzeko modua denez lagundi ezaguke. Larogeiko hamarkadan egin zuen bakarkako lehen erakusketa Iruñean, baina zentsuratu egin zuten. Eman ziren arrazoiak ziurrenik artearen ideia konbentzionaletik zetozten. Eta horrek, ez zidan lanbidearen hasieran lagundu. Baina tira, lanaren gaitzak dira. Instalazio proiektuak egiten nituen hasieran, baina aurrera jarraitu ezinik, maketa hutsetan geratzen ziren denak. Lana bukatu ezin horregin nazkatuta, denboraldi batez bukatutako irudiak lantzen aritu nintzen, 80ko hamarkadan. Baina nire senak esperientzia inguratzaile horretara eraman du berriro ere nire lana. Gens del Valleren barruko mendia erakusketa esperientzia otsaila erdirarte dago zabalik Bilboko Vanguardia Galerian.